Nola irudikatzen duzu izango dela gizarte pospandemikoa gure bizitzaren alderdi desberdinetan ikateek izango duten garapenari dagokionez? Teknologiek autonomia eta sormen handiagoa izatea bultzatuko aldute. Zentzu horretan, jende asko bere egoera materialengatik ere, bizi den tokia, egoera, espazio hori partekatu behar duten jendearen situazio pertsonalak, noski osasunari lotutako kezkak, hori guztiak ez du jende askorengan ez du lagunduko gehiegi. Beste askorentzat behar bada interesgarria da garai bat irikitzea, pixka bat alduenak, erritmoa jaitsi eta erritmo jaiste horretan beti da, ez? Gure funtzio kognitiboak bestera batea funtzionatzen dute eta esaten da aspertzen garenean, aspertze horrek berak kreatibotasun hori edo irudimen hori zehatzen duela, ez? Irudimenean laguntzen duela. Bueno, izan daiteke jende batentzako horrela izatea eta ikusiko dugu aber zerk ematen duen horrek. Baina begiratu nahiko nuke honetaz bizi diren jendearen egoeran. Hau da, zein dira, bultzada sortzai edo kreatibo bat aurrera atera behar badu, izango da gure sortzaileek, gure musikoek, gure artistek, gure era guztietako sortzaileek aurrera egiteko gaitasuna dutelako eta irudimen hori landu eta horretatik ere bizitza ateratzeko gaitasuna dutelako. Eta egoera oso txarrean daude zeuden eta daude eta beraz ez dakit sortuko duten olako diztira garai bat edo loraldi berri bat, baina horrela izan behar badu, horrela izango bada, izango da beraien kondizio materialak ere hobetzeko gaitasuna badaukate. Eta hortarako ere plan bat beharko da, egon beharko du neurriren bat, edo neurri batzuk, bestela nik ez dut ikusten errez, proposatzen den hori aurrera ateratzea. Hau da, diztira garai batera joatea, gehiago akaso, hori gustatuko litzaidak, neri? Baina behar bada, iuntasun garai bat ere etor daiteke. Orduan, ez dakit. Bueno, ez dakizu, ez dalako erresa jakitea, ez daukagulako bolita bat jakiteko zer gertatuko den, ez? Baina nik ere, honi, buelta pixka bat ematen, nik uste ez dakit teknologiak pizten duen sormena, nik uste dut benetan beharrak sortzen duela sormena, ez? Behar batetik abiatzen direla askotan, gauza berriak eta barretagun teknologiak egiten duena da, lagundu horretan. Nik honi bueltak ematen, ari nintzaiola, ikusi dut, saretan egondan estanda, ez? Zuk aipatu duzu Gorka mundu horretan, kulturarenean, ez? Adibidez, bertso bat norbait eskainia, edo komunikabide batek eskatzen dizu zure etxeko logela batean, edo nunbaiken grabatzea zerbait, edo dantza ikastaro bat ematen dut, horrelako gauzak, berez, gure artistek jarraitzen dute egiten, egiten zutena, ez? Dakitena oso ondo egiten. Gertatzen dena da, leio bat zabaldu zaiela. Helen, agian askorentzat, grabatzea beraien burua, egite ez dakizaretzan autu bat, beste norbaitek egiten ziren, ez duten egiten. Orain deskubritu dutena da, nik uste dut, eta sarean ikusten aina izena batik gertuan, da, aukera dutela, behin komunikabide batek eskatu bali maria zerbait egitea eta beraiek autonomoki egin bali madituzte grabazio horiek eta bialdu, hortiken oso erreixa dutela urrengoan Instagram erabiltzea momentuko kontzertu bat emateko, eskaintza bat ezagutzera emateko edo promozionatzeko beraien lan bat eta bat. Eta hortik aurrera egitea dute beste auskalo nun bukatu liteken, ez nik uste dut, sormena eta teknologia eskutik joan litezkela. Beste adibide eder bat ikusi duguna egun hauetan izan da, teknologiaren erabilera adibidez, elkartasunerako, ez? Adibidez, irudeak, imprimatzea, pegiak, besteko gaigoiek egiteko. Orduan, ez dakit, sormena, teknologia, beharra, ikusten dut, hor,
horko buelta horretan gauzak asko aldatu direla, eta gaina ez daukela, honek ez duela atzera bueltarik, garbi ikusten dut hori. Eta orduan bai ikusten, ba, aukera berriak, eta sormen, bueno, ez dakite egongo da pizkunde bat, ez dakite Gorkak esaten zuen bezala, nik ere zalantza handiak dituz ikusten da, ikusten detena da behar handi egongo dela, behar ekonomikoa, aldatuko direlako goz asko, eta ez bakarrik kultura munduan, tabernak, sozializatzeko moduak, eta horrelako gauzak. Orduan, nik uste teknologiak emango duela ematekotan, ba, aukera horiek ba, berrasmatzeko, ez? Berrasmatzeko. Eta horretan jarri behar dugula begirada.